Kaixo agurtzane. Kaixo, Eugeni. Mila eskerritu zer. Benetan. Ez da ezer. Ez da ezer. Agurtzane laboa. Nungoa zaiteu donostikoa, Donostikoa. Donostikoa. Bai. Zaiteu. Bai, Donostin jaio nintzen Amaran. Amaran. Bai, Amaran jaio, Amaia, Donostin. Eta Amaran bizi, eta gero 12 urte arte, eta gero 12 urtekin junginen Aietera. Gora, Antigoti gora. Ja, 12 urtekin. Igual gutxiago, 11 edo hola, bai. Eta junginen area. Aita San Pedrokoa. San Juan. San Juan. San Juangoa. Ezai laine telefonoz baina se me va la olla. Bai, San Juangoa. Baina, a ber, aita berez jaio zan Donostin. Gertatzen da bere familia osoa zala San Juangoa. Aitona, amona, eta nahi arreba zarrenak danak jaio zian San Juanen. Eta bi txikienak, ziala Mikel, aita eta Izebaeli, besteak jaio zian Donostin aldezarrean. San Juan kalean, kasualia ez. San Juan herritik aldezarreko San Juan kalera. Baina beraiek ja Donostin jaio zian, San Juan kalean. Horrek ere zerbait esan nahi duen. Bai. Nik edera bat dakat, zu jaio zinenak, zer momentutan zegoen nahi eta esan ere musikalki edo. Bai, musikalki ni jaio nintzen 75ean. Eta 75ean, gauza pila bat, orduan lehenengo diskaketa, eukizitun eta grabatzen eta horrela, eta lehenengo diskak izan zian hasieran, Bartzelonan egon zan, gero etorri zan, eta gero berriro junian ni 6 hilabete nitula Bartzelona. Bai. Nik 6 hilabete nitula juntzan Bartzelonara berriro. Eta junian 3, kaita ama eta ni. Eta gonginan bizitzen pixu batean eta horrela. Eta han oso garrantzitsua izan zen ezagutuzulako, Bartzelonan ezagutuzula Nova Canso. Eta han katalanek, nola aizian, pixka bat kultura katalanaren alde, eta biltzen zian abesteko eta horrela. Eta orduan hasi zian, pixka bat, ikusitzuna nola egiten zuten da, gero pentsatu zuen, ostras, zergatik ez Euskal Herrian ere pixka bat ideia berdina. Eta orduan onera etorri zanean, hasi zan lehenengo kontaktatu zuen, lehenengo ezagutuzun bat, gero, pixka bat juntzan ezagutzen, ez doka mairu sortuko, osatuko zuten guztia, danak, Joxan, Benito hori deitu, Benito gaina jakintzun Benitok parte hartu zula, nezakiz zerbaitean parte hartu zula entzunzun, eta orduan parte hartu zula eta esan zuen, deituko diot, eta gero, dana, Joxan, Lourdes, danak, eta juntzian, hori deitzen, beraien artean, gero ikusizun Sistiagan etxeera juntzan, han nezagutu zitun, Joxan eta Lourdes, eta horrela, gero poliki Oteizaren gana juntzian, galetu zioten zeizen jarriko zioten, eta orduan behak esan zuen, ez doka mairu, pixka bat, hori, ez? Euskal kulturak ez du malefiziorik, eta izen hori jarriko diogu, eta horrela. Eta hori izan zan, pixka bat. Zepolita benan da. Aita musikaria esan da, medikua ere, baina musikari bezala ezagutzen dugu, zuretzako aita zan, aita bat bezala. Baina nioak ez ea berelan agotistikoa familiarengan eragina izan duen edo ze puntuta gaite. Hombre, txikitan gu etxean etzeukaten lekurik horrela ezakin oren saiatzea juteko, orduan aitak etxean kantatzen zuen. Etxean kantatzen zuen, lehenengo Amaran bizinanean, hor gelatxo batean egoten zan kantatzen da, ni txikian itzan. Nik hori 3,
hor txiki-txikian itzan eta entzuten nun, eta esaten nun. Gero batzutan juten izan jolasera eta kantatzea, baina gehienetan berak ensaioak egiten zituen, etxan gero baita ere juten zian beste leku batzutan ensaiatzera, aginara, eta horrela ja usurbil inguruan erean bazeukaten leku bat ere, eta kantatzen, pues bai, eragina, bai, musika pila bat entzun dugulako, era guztietako musika entzun dugu etxean, bai musika klasikotik hasi, Euskal Herrikoa pila bat, jazza, flamenkoa ere bai, osea, pixka bat oso irikia izan da, zentzu hortan da orduan, era guztietako musika entzute genuen etxean, nik uste baietz eragina handia musikaldetik, eta denoi eragin digu, niri erabatea, nera nahiari bestera, eta horrela, baina bai. Nolako gogoratzen dituzu aitaren etxeko entxeguak? Entxeguak? Hori esaten dizut, ez zeukan etxean gehien bat gela txiki batean, gero ja junginean bizitzera Antigote gora eta bizitza junginean hor ja dupresa eta orduan bere estudioa zeukan, baina lehenengo amaran ni 10-11 urte eduki arte gelatxo txiki batean egoten zen ensaiatzen, gitarra jotzen eta kantatzen. Eta gero ja bere hori estudio txiki bat, gela bat eukizun, eta ja bere gela lanak egiteko, eta horregatik aldatu ginen, beste txeba pixkat eukitzeko leku bat. Eta kantatuta hori bere aldetik, ez zitzaio nahita zan oso, zan bere gauzak ezakin nola esan. Familian eta gero zan ganberro bat, eta ensaioak eta egiten gustatzen zitzaion hitz egitea, hizkuntza batean, bestean, pixkat esketxakin, hasten danean, hori bai inglesez hitz egiten edo mexikanoz edo horrela, bai esketxetan bera ere ezan hori, zeukan kriston humorea eta hori, baina bestela, bere aldetik, bere gelan egoten zan hor lanean eta pixka bat, bai. Eta gogoratzea ze musika entzuten zuen beak. Beak, nik uste taitak musika klasikoa bai pasia Bach asko, Mozart eta Bach eta horrela nik uste gehiena alde hortatikola klasikoa asko, baina gero gustatu zaizkio, vanguardistak ere, flamenkoa ere bai, esan dizut horrela. Eta gero noiz benka, anaiak eta izenak esan data horrela ere rock kontzertuetara eta bai, baina bestela beak entzun nik uste asko klasikoa entzuten zura. Jasa ere bai, Jasa ere bai. Aitak zakar, esango behin bada Mikel Laboak, zeukan gauza polibat zenbakiekin jolasten zuela, ez? Bai, zenbakiekin edo, zenbakiak juten zanbatzen bai diskei zenbakiekin egin du, bai. Baina ez dakit horrela, ez dauka ere zentzu, ez dauka zentzu berezi bat, besterik gabe. Bai, besterik gabe izan da, bai. Zezakan berezia aitak. Bere lan musikalean agian bestea gutizta batek ez duena. Bere lanean, baina nola zer esan nahi dezu? Komposatzeko gogaian. Hombre, nik uste dut importantena aitarena izan dela, hiru alderdi jorratu ditula. Hiru alderdi alde batetik musika tradizionala, musika tradizionala, eta hor beretzat izan zian bi altxor bi liburu oso garrantzitsu, bat Azkuerena, eta beste bat ere, orain momentu honetan ere, baina Azkue eta beste bat, oso garrantzitsuak, eta horraz izan, bere terretxeren kantoria, kantu pila bat, Euskal Herria, pila bat, hor juntzan hori ikusten, eta gero bere erara kantatzen zitunak. Gero beste bat, poetarena, poeta musikatze, poema edo hemengo poeten musikatu egiten zituen. Zizan Joxan Hartzeki, gero Bernardo Atxaga, Sarri, pila bat, eta horiek ere bere aldetik juntzan musika jartzen gehien bat, eta aukeratzen zituen poemak. Eta gero bestalde batetik ja, vanguardia edo garaikidea, musika garaikidea ja lekeitioak egiten zituen, eta hor jazan, bere mundu eroaga vanguardia eta dena. Bere mundua. Esagiak agurtzan nik ez komenten agurtzan. Esagiak joko bat egingo genula elkabezketan zean. Zen da jokoa, hemen tabiaz badakago, bost
audioak eta elkarrizketatzea entzungo ditugu bost audio horiek bakoitza minutu bat bikoa da eta audio hori entzun ostean agurtzeneko esango ez. Bueno, eta nik ere esango ez, alteratzen zaigun irakupena izan ezteke esperientzia bat, edo asmakizun bat, edo momentuan alteratzen zaizuna. Vale. Hasiko gara aukeratu bat, eta sakatu. Itxaina. Bihotz. Neso bihotz. Etxe txiki bazara. Aula. Askola. Laugelatako. Bihotz. Jositako bihotz. Aldizara itzirika. Kexu zara, negar zara, oi bihotz. Hau alemanez da, zailagoa da, Alemana. Zederra, Jonatzea. Atzera. Eta, zezaten dizu. Asko gustatzen zait, porque, claro, aitaren abestitatik ere batzu gustatzen zaizkit bestea, baina gehiago. Eta hau, izugarri gustatzen zait. Ogutaz, asmatu. Bai, asmatu dezu. Niretzat da, berezia. Erditzen nago kesak, eta guantxe esan gehazunean, emozionatune, zergatik aukeratu de pixkaz, niretzako eta aboleo pixkaz. Aboleo, bai. Asko gustatzen zait. Zer esaten dian, emozio pila bat, eta, letrak Bernardo ona dira, eta aitak musika egin zuen, eta iruditzen zait oso musika ederra. Gero gainea Anarik egin zuen bersio bat abesti honena. Eta lehenengo aldia gogoratzen naiz, aitaren askotan entzun dugu, eta da, niretzat da, berezietakoa. Eta gero Anari gogoratzen naiz, abestu zula lehenengo aldia, unginen entzuntea Durangoko kafe antzokira, eta lehenengo aldian abestu zuen. Eta izan zen, gainea berak iten zuen gero bere bihotzekin lotzen zuen, eta pasada bat, eta aitarena ere oso ederra. Gainea Anarik zea hotz potentea du. Bai, oso espresiboa du, eta gauza asko esaten dizkit, bai. Esaterik ez gauza konkretutik esaten baina egin agazten nire memorietako bidai pasaduzo babezela tenbat ez dela gelditzen estazioetan baina pasatzen dela agu esanez maite zuelako tokioi niretzat kanta hura olako bidai babezela nire memorian. Zederra. Asko pozten naiz. Gainera, izen bugua puletara antziako bihotz. Aspaldi bateko bihotza ogeditu zela, Bai. Da oso ederra. Agurtzen, eta medikua zan. Bai.
nun zeon espezializatua. Berezan, behitu, lan egin zu neurologia infantil, edo bai, bere agoten zan lanean, neuropsikiatria infantil edo neurologia infantil, eta egon zan Miramonen. Miramonen lehen zegoen, bai, síndrome Down, garun paralisia, bai, pila bat egoten zan, bai, lan egiten zuen hori garun paralisia, síndrome Down, edo, bai, behar bereziak zituzten aurrekin. Eta zan oso maitekorra, eta zeukan, aurrekin eta konektatzen zuen zan pasada bat, zeukan hori, kriston filina segituan konektatzen zuen, eta gogoratzen naiz txiki-txikitan, ni gurasoe, gogoratzen naiz, igual aitarekin buelta bat ematea jutea edo horrela, eta alako batean gogoratzen naiz, igual urrutitik etortzen ziala, ez? Aita agurtzea, Mikel, horrela, Mikel, eta, ni, aitatxo, eta orduan aitak besotan hartzen indun da esaten zia. Beitu, hau da, igual Iñaki edo Ane, eta beitu, honek egiten du, gustatzen zaizkio pila bat, matematikak, eta batzutan, egiten ditu oso ipuin zoragarriak eta ezakiz, eta kontatzen zidan da, orduan ja lasaiago, baina hasieran bildurtu egiten itzan mugimenduen gatik eta horrela. Baina berarekin, etortzen zian, baina kaso egitea beti. Kaso egitea, eta gero herrietan ere kontatu daten, azpeitin bizi naiz eta eskoitin eta lagunek esan diate, igual anaiba sindrome eta nola aitaren gana joaten zian eta horrela. Eta bai, zeuka nola zerbait berezia konektatzeko eta oso maitekorra zan aita. Eta sentibai, bai. Haundia, bai. Sentibendu handikoa zan. Zeu jongo zinan bere kontzertu eta... Bai, txikitan pila bat, txikitan asko, bai, juten nintzen txikitatik, eta gaina orduan ez nintzen lotxatzen, eta esaten hori nire aitatxo da, txikitan bai, gero ja lotxatzen hasi nintzen, gaztetan ja lotxatzen hasi nintzen, da gero ja ez nun esaten ezer, gero ja lotxatzen, baina txikitan, eta daude kontzertu batzuk 24 orduak euskeraz, lehenengo aldia hori, baina nik orduan ja marruten ditu, baina txikitatik ere bai, kontzertu pila dexentetara juten nintzen, bai. Gero ja naia jaio zen, ja biginan eta ja zailagoa, baina beranduago, 6 urte beranduago, eta hori, oso kontzertu bereziak ere. Nolakoak ziren bere kontzertuak? Baita zan zuzenekoa total. Haunditu egiten zen eszenatokian, aita zan, nik uste dut, eta diskak eskerrak hor dauden ere, baina zan zuzenekoa, zan transformatu eta hori, oraintxe abesten, igual hasten zan, segun garaia eta disken arabera, baina askotan gaur egun, askotan diskak grabatu egiten dira, igual ez, abeslariak grabatzen dute eta gero ematen hasten dira kontzertuak. Aitak askotan igual hasieratik hasten zan, berak juten zanen saiatzen ezakiz eta gustatzen zitzaionean ja kantatu egiten zitun. Eta estrenatzen zitun kantaldietan eta igual beranduago grabatzen zitun. Askotan pentsatzen ezulako izaren hautsa, ez, igual aitak askoz denago hasi izan kantatzen, bai? Zer da izaren hautsa? Izaren hautsa zer dan? Zuentzako ero... Beste bat ere bihotz bezala. Beste bat bihotz bezala, hola, oso berezia ere bai, oso berezia. Eta, behitu da, kantu bat igual, askotan negar edo nire sentimentuak atatzeko negar egin arazi didana. Asko. Baina batako esateko oso esango etxoa iruditzen zedana esaten nuez gustatu ginen enboberetik sortuko dira beza. Niretzat hori da bizitza egonetake esanerik ederrena. Niretzat ere bai. Eta ia egia dan, eta sortzen diran, eta gaztea jarraitzen duten. Hola! Bai, ia, porque askotan, transmisio bat ez bada egoten, eta ez badute gazteek, eta ez badute
jasotzen eta txikitatik batzuk oren esaten diate, jo, zure ega ezakizue, entzuten dugu eta ezakize, eta txikitan eta aurrei ere jartzen dietela, eta hori, gero gaztea entzutea adibidez, ilusio ongi egiten dizu, esaten duzu, jo, oraindik hor dabil, naiz eta aita jun, hor dabil kantuan, eta, bai. Entzumo dugu beste. Bai, beste bat. Aukeratu. Bigarrena. Ez da ezer eman behar, ez? Listo. Iazkatea zilegi balitz, bai balego bakea, ni ez nintzake txertzeko lore dien maitalea. Ni ez nintzake oinazearen menpeko miserabea. Oiozeken ez dinatzaileen txipenaren zemea. Ni ez nintzake inoretzako eskandaluzko kaltea. Lurotz batetan aldatutako laura ez ustraigabea. Hau ere oso ederra. Oso ederra. Iesazilegi baduz, badakizu, igual ez zuen agapatu kanta honetan baina, badakizu Mikelak edo zugeaztak zergatik egin zuen kanta hau edo nola. Beitu, kanta hau ez dakit horrela, seguru ez dakit. Baina badakizu nun ikusi dezakegun momentu batean, beitu, begiratu dezaket, porque dago oso web horri polita, eta beitu, nahi badezu momentu batean, bai, begiratu dezakegu, baina nik zergatik egin zuen, beitu, esango dizut. A ber, bai, beitu. Ogai ikusiko dugu, Mikelagoak iesazilegi baletzen jaiotza. Bai. A ber. Lasaia. Bai. Beitu, hementxe daukagu. Jatorrizko testua hemen dago, bai? Eta kanta gehien bat esaten du, letra hitza da Xabier Letena, beitu, Xabier Letena. Aztu intzait gainalen esatea, klaro, esan ditut Joxan, Sarri eta hori, baina Xabier Letenak bai lehenengo igual Joxanekin hasi izan, Joxan hartzerekin, da gero Xabierren letrak ere pila bat aukeratu ditu, Izarren hautsa, iesbetea eta horrela. Aitak desberdin egiten zituen kanta, batzutan lehenengo letra izugarri gustatzen zitzaion, eta letra asko gustatu, eta gero igual musika jartzen zion, eta beste batzutan aldiz, alrebes izaten zen. Igual letra eukitzen zu lehenengo, musika lehenengo, eta gero hitzak sartzen zituen. Batzutan egon da, letra bat daukat, eta eskatuko diot, igual, musika daukat, eta eskatuko diot, interesgarria ezakizet, igual eskatu zen zuen letra. Eta iesbetea zilegi balitzenekin, pentsatzen den lehenengo nik uste hitzak irakurriko zituen, oso ederrak irudituko zitzaizkion, eta gero musika jarriko ziola. Niretzat, iesazilegi balitz da penetan mugitutako, igual okerinago, baina ni atagatako irakumena, klago, letra Xabier Letena klago, baina da penetatik ezin ateratzeko impotentzio. Bai, impotentzia, esaten dezu, bai, ala da, bai. Aita musika egiten diskoak egiten zuten, baina nahizu honelako jabe. Ez ondo nago, bai, ondo. Baina diario baskoko disko aukeratua
izan zuen, ez? Jo, pues hori ez dakit. Bai, Diario Baskokoa? Wikipedia jartzen du. Bai, Ba. ez dakit. Egia esan ez dakit. Bai, Disko aukeratua. bai, Bai. musikan oinarritutako disko aukeratua. Bai, Baina, lasai. Bai, ez dakit hori, ni badakitena da, bueno, batzuk kritika hundiak eukizituztela, beste batzuk hasieran jende guztia pentsatzen du, ez dakit, igual, baina adibidez hasieran Gernika eta kantatzen zunean edo bagabigata horrela ez pentsatu hasieran jendeak ulertzen zitunik. Orain oso ezagunak egin dira, baina hasieran bagabigata Gernika eta kantatzen zitunean jendea ze arraroa. Zergatik ez du jarraitzen beti bezala kantatzen besteak, ez? Opeio edo ez dakit beste batzuk eta esate edo pixka klasikoagoak edo, hasieran jendeak ez zuen ondo ulertzen eta hori, gero juntzanean ulertzen eta hori, batzuri gehiago gustatzen zaizkien beste ez, baina hasieran jendea, eta ez pentsa arraroa eta txistuak batzutan eta horrela, hasieran batzutan abesti batzukin gero ja ez, gero igual ez, baina bai. Gehien bat, lekeitioekin da, Gernikarekin da horrela, gero alrebez, gero eskatzen zioten kantatzeko. Eta 75 urteetan hor egon zan, hor kantatzen zuen, atope, kantatzen zituen oso tesitura altukoa dialako, eta kontzertuetan, gorrazelako. Ez dugu entzungo, baina nik etetut nahi zut, zer esaten zut, martxa baten lehenotak. Beitu, martxa baten lehenotak esaten dit, da pixka bat internazionala, munduan internazionala kantatzen zan moduan, ez? Hori, langileen alde, eta pixka bat hori dana kontuan hau egite esaten zuen aita kaizu, eta zergatik ez dugu, zergatik Euskal Herrian ez daukagu gure martxa internazionala gurea, zergatik ez daukagu, eta orduan, kasu hortan musika zeukan lehenengo, eta ideia eskatu zion Joxan Artzeri. Eta Joxan Artzeri eskatu zion, desan zion aizu, ezin dezu horrela pixka bat, nire iruditzen zait hori internazionala dagoen bezala guk ere gure euki dezakegula beste herriekin, ez, dagoen harremanat hori dana, eta orduan horrela izan zen, eskatu zion, eta beraia musika egina zeukan, eta horrela sortu zen martxa baten lehenotak, eta gero, gustatzen zaizu hori ere. Eta bakatu bestea, etorri zen, Zorutegiko kopla. Hori da, letrak dira sarrirenak. Sarrirenak da, oso polita ere. Baina nire tokatu zetzen epoka baten 20 minuta. Bai. Bidela eta jarri. Nahi ere oso polita iruditzen zait. Bai. Baina nola oso polita iruditzen zentugu. Horiek ez, baina beste kanta bat. Ere jarriko dugu. Bale, atzeraka jarriko dut. Nabizutzen egurbilak, udabetezko beroan, dakidalako irauten duela, orainak ere geroan. Ez nabizutzen egurbilak, udabetezko beroan,
dakidalako irauten duela, orainak ere geroa. Nola baitezko kalte geldia, urrezuneko lerroan, guztia present bihurtu arte, horitzanaren erroan. Puf, beste bat ere. Zute zertzea oso ere senti bera, edo sentikorra edo. Bai. Zauri bat ikusi egotzen, eta ja, malukotan hau. Bai, bai. Eske dira oso abesti unkigarriak aukeratu dituzu, Oso. Egia izan behar dion, azken momentuan okugutu zen jolas hau. Bai. Gau bete, eta ebilena, nemo emamoi, zelanera beste elkarrizuk eta. Bai, eukidezu. Eta nenunen joku hau, eta esan erana, imorago eta poleta iruditu zen. Oso ederra da, bai. Bai, eski, aita baditu abesti batzuk oso, hola sentikor, melankoliko ez dakit, eta hau ere horietako bada. Honekin ere negar egiteko oso rexka da. Baina ederra ere bai, letrak Xabiarrena dira ere, eta hau oso ederra da. Eta gero pianoa dago ere, ze ondo jotzen du Iñaki pianoa, oso ondo jotzen du. Iñaki salbano da. Bai, 25 urte gontzan aitarekin pianoa jotzen. Eta Jose Txosi gero ere urte pila bat saxofonista. Biak egin zuten aitarekin hor, izan zen, gero bazeuten beste batzuk, igual txalaparta noiz benkata jotzen zutena, baina horrela nik uste dut berarekin horrela, izan diala hor oinarri ere. Agurtzen ez zaite lotxaz mesedez, baina guazen pixkat zuga gaztago gabaia. Zer ikasi duzu? Nik zer ikasi nuen? Beitu, ni hasi nintzen gero kantu eskolan, baina ez, ni magisteritza ikasi nuen, baina kantu eskolan ibili nintzen ere, da gero erabaki nuen, ez, eta gero utzi nuen, eta gero etxean pena hartzen zuten, musikarekin ez jarraitu izatea. Pena hartu zuten da hori, nik ez dut penarik hartu, ikasitakoa hor dago, eta, magisteritza egin nuen, bai. Magisteritza eta gero gestión de recursos culturales baita ere. Eukenen, irako guien, amabako enpresa batean egon zinera. Egoten nago, bai. Guk lan egiten dugu gehien bat euskera zerbitzurako, euskera zerbitzurako antolatzen, bai udalekoak eta baita ere estraskolarrak. Orduan euskerarekin lotuta, baina jolasak, pixka bat aurrek askotan euskera bakarrik igual anderinoak nintziten dut, orduan ez ditzailea joaten dira. Eta nik egiten detena da programazioa, txikiekin programa bat, helduekin beste bat, eta gehien bat jolasak, ipuinak, antzerkiak, lehiak eta horrelakoak eta musika ere bai, eta bestiak eta pila bat ere bai. Orduan jartzen ditut ez zitzaietanak dantzan. Venga, dantzan eta abesten. Bai. Zer eman dizu magisteritzak? Neri magisteritzak zer eman diten? Hombre, bere garaian, ikasi genuen, gehien bat, nik uste dut, niri aurrak beti gustatu zaizkit. Eta aurrekin zerbait nindet, baina gero gehien bat igual, gehiago jolasak eta prestatzen da nola landu eta hori egiten, baina niri eman ditena, nire lana pila, eta bai, nik uste asko gustatu zitzaidan, alde hortatik argi eukidet mundu hori gustatu zaitela. Agian, aurrekin gehiago egon itekela, eta gehiago aukeratu dut, beste batzuri erakustea beraiek aurrekin ibiltzeko. Baina, oso mundu ederra iruditzen zait, jolasak, gehien bat, ipuinetako mundua, ipuinen mundu hori magiko hori, txikiei, hori ez, sinisten dutenean dena, eta mundu magikoa gero hori pixka june egiten da, baina txiki-txikitan june egiten da, june egiten da, eta errealidadea, igual batzutan, izaten da zailagoa, baina mundu magiko txiki hori asko izugarri gustatzen zen. Jarriko dugu izteko enta. Nik uste tautala orain, ez? Horiek hiruak ditugu. Hau egin dugu? Hau egin dugu, edo. Txen.
A ver, bai, egin dugu. etxen, Iaz betea zilegi balitz, Bueno, bakagun. Entzungo dugu. ni ez nintzake txertzeko lore dien Maitalea, ni ez nintzake oinazearen, menpeko miserablea, oiuzeken destinatzaile txipenaren semea. Ni ez nintzake oinazentzako eskandaluzko kaltea, Lugoteketan andatutako londa esuztai gabea. bi aldiz entzun dugu hau. Bueno, bakoazak azkena. Azkena, hau uste da azkena. A ver, ia. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez didanean ikusten uzten. Orduan hasten bainaiz, izkutukoan, bere baita pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Jo, ze polita. Polita da, Bere. Polita da, bai. Entzun ditugu laukada. Bai. Eta galdatu nahi duzutugai. Zer uste dugu aitak. Aitak zer, kultura pila bat nik uste dut. Eta bera gehien bat musikaria izan da, aukeratu ditu beste batzuen letrak, baina hitz horiek ere ezagutzera eman dira, musika jarri dizkiolako, ez? Hoiei kantu hoiei bestela igual ez ziren ezagutu ere egingo. Eta nik uste dut gehien bat, musikari, hori, nik uste dut, alde batetik tradiziotik abanguardiara egin du, ez? Lehenengo tradiziotik jun eta abanguardiara, hiruak batera hasi zen, uzatzen ez da lehenengo egintzula gauza bat gero bestea eta gero bestea ez. Osea, hiru arlo horiek landu ditu, baina batera esan nahi dut, hasieran, hori, danak batera egiten zituen. Pentsatzen bat urte ditun bagabigak eta urte pila bat ditu. Eta nik uste dut hori musika eta kultura, maitasuna gure hizkuntza, kultura, eta nik uste dut guri ere transmititu hori egin zigon nik uste dut, ez? Euskal Herrian, badagola gauza pila eta ederra musika, dana, hitzak, dena. Daudela gauza pila bat, eta, hori polita dela, eta, hori esaten genuen, transmisioa gero ia jarraitzen duen transmisioak, baina nik uste dut, bai, eta mundu iriki bat, eta baita ere aukeratu izan ditunen letrak, bereziak dirala, gauza pila bat landu di, desberdinak, hitzak dira, oraintxe oso desberdinak dirala, nik uste dut. Dokumental bat ere, badago, deugere berean gogeta. Bai, amak egin zuen hori, Edgarrekoekin, baina amak egin zuen, bai, aita hilda gero egin zuen hori, polita da, Bai, ederra. Ekusi, Bai. Galdera bat, amak nola bezi zen du guzti hau? Bai, izan da bere, gurasoek ez zeukaten managerrik, aitak eta amak eramaten zuten dana. Eta orduan, biako atera egiten zuten dena, beraiek telefonoz deitzen zuten etxera kontzertuak eta eskatzeko, orduan beraiek guk ere zein da, eta igual batzuk deitzen zuten leku batetik, bestetik, deitu dutela iparraldetik eta horrela, bai? Eta ama, kontrolatu du, aitaren kontzertuak oso kritikazan eta esaten zuen, hau, gaur ez da bat ere ondo atera, edo hemen landu behar da gehiago ezakizte, beste batzutan esaten zuen, gaur jode zute oso ondo, oso ederra izan da, beste batzutan ez, eta izan da oso kritika.
Eta nik uste dut, bueno, pues bera ama izan da ekonomista eta izan da irakaslea, baina gero aitaren mundu hori beretzat izan da oso garrantzitsua, hortan ibili da. Agurtzen, zu Mikelagoaren alaba zaga, baino pertsona ere bazaga zaga, agurtzen. Miren agurtzen alaba okerrez banago. Pertsona zaga denon bezala eta zuk ere gizaki bezala zure kezkak izango dituzu. Zentzutia mamu horiek loakaintzen zutenak. Olin, momentu hontan, ze panorama daukagun, gerrarekin, Ukraina, Europa, porque, hor daukagu, bueno, izan da, pandemiaren historia izan da terrible, hortik badirudi ateratzen gehala, guain gerra, eta ez dagoela erresa. Nik uste dut gure txikitako garaiak eta oraingoak, nik uste dut txikitakoak, zentzu askotan nik uste dut okerrera egin dagula, nik uste dut. Nik uste dut baiet. Ni txikitatik nola bizi ginean eta dena, mundua, mobiletatik hasita, dana. Dana, bai, eta mobila, eta ez da, bai, da bizitza, ostras, gogorragoa iruditzen zait, eta ez dakit, zailagoa. Ea hobetzen dugun sistema hau, nola baiz eta paket izaka. Agurtzen mila esker. Asko pozten naiz etortzeaz. Mila esker, zuri. Eta, bueno, da lehenengo elkarrizketa, ez dut inoiz egin elkarrizketarik, ez pentsa, Osak ez du izan zea, lehenengoa. Milaneko liago muskoa unika guberiko zela, Bai, bale. Agur! Agur, Benur.